Baina zer da, Bueno, hori dantza bat iteko da. Dantza bat egiteko? Bai. Sua eman diozue dantza bat egiteko? Bai. Eta zer dira? Belartzarrak edo? Bog. Espela da? Bai. Ui, kontuz! Suabe! Suave, pues. Oi! Aizea, horrek su asko daka. Bueno. Ez dizu bildurrik ematen? Ez, hombre. Ez, Ez. Abuztuak 15 iten da kriston zua. Orain da gutxi. Orain dago gutxi? Bai, orain Osea, dago. handiago aiten da? Bai, asko handiago. Eitxe, norbera, torron, kontuz. Kontuz, baina ze bota diozu? Agua! Agua! Ura! Bai! Ura con misterio! Eta, Aizea, zer dantza egiten da hemen? Katxupin. Katxupin? Bai, katxupin iten da. Eta zer da katxupin? Ba, bitu, jartzen gera zuaren bueltan, eta dau, lider bat, horrela esan da, espel adar batekin juten dara, eta atxekoei ematen dio espel hori, zua piztuta. Osea, espela, zua piztuta egoten da, eta besteai hola iten dio? Bai. Baina zertako? Ondo pasatzeko. Ondo pasatzeko? Bai. Urdi erretzen dio ondo pasatzeko? Bueno, zemoz dijo arena? Ven, pásala. Esto es pequeño. Hau txikia dela? Zuk saltatzen dezu? Yo lo paso andando. ¿Andando? No pasa nada. Oye, ¿cómo? ¡Ah! Llama, favores. Zuen zeinek baldakau hemen mesedez? Hotzak entzeko oso ondo. Claro. Beber y luego ahí. Bale, eta dantza orduan egiten da hemen inguruan esan diazu? honen inguruan, dantzatzen dugu abesti bat kantatzen. Abesti bat kantatzen? Bai. Zer dut zaizu dantza egiten baldin badegu? Bale, goiez. Bai? Igual ikusten nahi naiz, jende pixka bat badagoela, eta igual animatuko dia. Apa, kaixo! Animatuko zeate abestera eta dantzatzera? Bai, venga, batzarri berekin. Jarri behar dugu hau? Bai, eta gero hau be, bai. Bale, gerrian, ez da? Bai. Hemen hola exe. Hola, ondo? Ondo. Bai? Zu izango zera, lehenengoa. Izena? Pedro. Pedro. Zordu lehenengoa izango zea. Eta Pedro natzetik joan behar dugu. Bai. Eta orduan, Pedrok zein behar duru hain? Uno que me valga, Pues a ver. Pedro, ondo? ¿Todo bien? Bai, ahí. A ver. Bai. Espera, no me lo quites que igual no me vale. A ver, dio hori okerro, bizkat okertxo. Ay, pobres pantalones. Ai, ez. Ai, Pedro! Ahí va. No te preocupes, que ya. Ahí va. Vale, itxi da, listo. Eta gero, igo behar gera, bebai, hauze, horrela. A ver qué piernas tienes. ¿Te las has afeitado? Si te has afeitado las piernas. Pues ahí te las vas a... Ahí te las has vas a afeitado. quemar tú. Eskerrik asko. Oso, mila esker. Zakit ematen Aldo zumadu, Batxupin? Michelin. A ver, Michelin. Hortze. Beraien atzetik haun joan bargera. Vale. Eta? Y no vale soltarse. No puedes agarrar ahí. Vale. Eta ez gara soltatuko. Ez. Eres un malo, que por no trabajar también no van los cuartos para beber chacolí. Baina saltatu neska. Ba, honela da dantza, baina... Dantza? Zano ez dantza, Hau da peligroa. Eta Aizea, hau nola bukatzen dugu?
Bueno, lehenengo Pedro zutara dijoa, eta gero ja zuan saltatzen dugu. Nola botatzen dugu Pedro zutara? Oso ondo! Eta orain denok saltatu, ez da? Bai. Hau da, poni solta. Venga! Pedro! Salta! Dale, los dos, una, dos, tres.